gaur egun gizartean arnasten den giroa da positiboagoa, atsegina, nolabaiteko alaitasun badago, bueno, eta hau dala pixkat nolabait pop garaia, ez? Garai batean ematen zuen euskarazko musikak izan behar zula estilo batekoa eta jarrera politiko batekoa, ez? Eta hori junda perpetuatzen, 80ko hamarkadatik hona, eraberritzen etengabe, baina eduki sustutzen ere bai, ez? Eta iruditzen zait, diskurso hori, 2011 aurretik dexente agortuta zeon. Zeon edukirik gabeko lelo bilakatuta zeon, eta zeukala indarrik, ez? Bazeola, pixkat neke bat horri buruz ere bai. Disketxeek indarra galdu dutenetik, plazan sartu dira beste estetika eta beste diskurso batzuk, ez? Gehien bat autoproduziotik etorri dianak. Eta nolabait, plazan dena nahasiago dago, ez? Eta esango nuke erdigunean daudela beste doinu batzuk, beste estetika batzuk, beste narratiba batzuk, ez zeudenak duela 20 urte. Eta neurri handi batean iruditzen zait horregatik. Disketxeek pisua galdu dute, eta ez daukate ahalmena esateko zein dagoen eskaparaten. Eskaparaten daude denak daude eskaparate beretsuan. Uste fenomeno berri bat ari da zabaltzen, eta da hizkuntza diferentetan abestearena. Uste eta azken aldien sortu dian talde askok hortik jotzen dutela, ez? Kantu batzuk euskeraz, nagusiki euskeraz, baina nahasten dute, kantu batean sartzen dute gaztelania edo inglesa. Garai postmoderno honen ezaugarri bat ere bada, nolabait pikatzearena, hemendik pikatzen dut, arti pikatzen dut, orduan hizkuntzekin berdin, ez? Egiten dut kantu batzuk euskeraz, baina egingo dut kantu bat gaztelaniaz. Musika da unibertsala, lokala ere bada, eta da nolabait dialektika hori, ez? Lokala eta unibertsalaren arteko dialektika hori, eta jokatzen dela pixkat garai postmoderno hauetan horrela, ez? Poko nortasuna ez da hain sendoa, hain finkatua, baizik eta nortasun likidoa, musikan pixkat ere bai izango nuke. Eta haien letretan topatzen dituzu sistema neoliberal honen kontrako diskursoak, feminismoaren aldekoak, hor bai ikusten da jarrera bat kritika soziala egiteko, eta baita hedonismoa ere bai, raparen barrun ere, ondo pasatzeko gogoa dago eta dantza egiteko, baina nolabait lekukoa iruditzen zait raperoek hartu dutela.